Arratsaldeon eta mila esker gaur Eusko Alderdi Jeltzaleak Jose Antonio Zabaletari antolatu dion omenaldi honetara etorri zaten guztioi. Bitor Oroz naiz, Gipuzko Buru Batzarreko burukidea, eta nirekin ditut Itziar Agirre eta Markel Olano, eta gaur esan gogoratzeko eta eskerrak emateko egona dugula. Egi da, Jose Antonio Zabaletari aspalditik zor geniola omenaldi hau, eta Jose Antonio bezala beraien bizitza errepresioa jasantzutenak, erbezera joan ziren guztien, haien oroitza beti gogoan izan behar dugula. Eta gaur hori egin nahi dugu xumeki, gogoratu, eskerrak eman, eta eskerrak ematen hasiz nik lehenik eta behin, noski, Jose Antonio izana di eman nahiko nioke eskerrak. Hein handi batean, Jose Antonio eta bea bezalako pertsonek, gizon emakumeek, egin zutenari esker dugulako gaur hemen duguna. Beraiek izan ezpali da, gaur eziniak ez ziurrenik hemen egongo. Eta hori ezin dugu sekula aztu eta ez dugu sekula aztuko. Bestetik, urte guzti hauetan, pertsona joien oroitza, gordetzen lagundu diguten guztiak ere gogoan izan nahi niluzke. Eta berezik aipatuko nuke kasu honan, Kruzakaren figura. Berak gorde bai zuen urte guzti hauetan, Jose Antonio Zabaletaren oroitza. Eta azkenik familiak urte guzti hauetan isilean gorde duelako Jose Antonioren oroitza. Benetan mila esker denoi Gipuzko Buru Batzarraren izenean. Eskertu nahiko nuke baita, beste alderdietatik gurekin gaur lagun ditugunok, Eusko Alderdi Jeltzaleak burruka hartan bere partaidetza izan zuenaren beste batzuk ere izan zutelako. Benetan mila esker denoi. Nik besterik gabe hitza Itziar Agirreri emango diot, Urretxu Zumarragako batzokiaren izenean hitz egingo digu eta. Gerra 21 urtekin harrapatu zuen, lanean jadanik, eta Eusko Ikaskuntzen elkarteak antolatzen zituen kurtsoetan parte hartzen zuen. Abuztuaren 5ean gudaritu zen. Zehazki, 86. zenbakia zuen bere gudari txartelak. Argi ikusten da bere hasierako konpromesua. Eta gazte, oso gazte gudaritu zen, 21 urte zituen. Hasieratik ere, Candido Saseta komandante gorenarekin egin zuen lan. Eta Angel Cruz Jakak esango zuen bezala, allá donde iría Candido, marcharía Jose Antonio. Amaien artean. 1927ko otsailak 23an, Saseta Asturiasen hil zuten frontean. Egun haietan, Angel Cruz Jaka erretraguardian Jose Antoniorekin batu zen. Eta harek esan zion: esta noche pasaré a campo del enemigo y llegaré donde quedó Saseta y le rescataré. Sé poco más o menos dónde quedó el cuerpo de Saseta y si le encuentro lo voy a arrastrar hasta nuestras líneas. Baina Saseta izkina batean lurperatu zuten, eta Jose Antonio ezin izan zuen aurkitu. Gau osoan saiatu bazan ere, eta ez hutsik eta triste itzuli zen berriro atzera. 1927ko maiatzak 18an, Aralar batailoiko komandante izendatu zuten. 500 pertsona baino gehiago zituen bere kargura. Baina abuztuaren amaieran presotua izan zen. Santoñako penalera eraman zutelarik. Ez zuen berriro askatasunik dastatuko. Betiko kartzela zigorra ezarri zioten urriak 12. Urriak 24an, Santoñatik Larrinagako espetxera bidali zuten. Eta abenduak 17ko goizaldean, Deriora fusilatua izango zelarik bertan. Akusazioa, cortar la comunicación mermete. Lehenago, kapillan, notatxo bat idatziko zuen, familia ondo gordea duena, idatzia Zumarragako parrokoak irakurria izateko. En mis últimos momentos, envío por mediación de este padre un recuerdo para Zumarraga. Perdón a todos, y quiero para mí 1000 perdones también. Jose Antonio Zabaleta, adiós. 22 urte zituen. Derion bertan, ehortzia izan zen beste fusilatuen artean. Orain, eta Sabino Arana Fundazioaren laguntzaz, bere zurrak herrira ekarri nahi ditugu. Eta familia eta lagun artean, behar den bezala betiko egoteko. Gure aldetik eta gaurko egunean berriro ere eskerrik asko benetan Jose Antonio 22 urterekin dena eman zenuelako maite zenuen aberria eta askatasunaren gatik. Besterik gabe, Markel Olanorekin pasatuko. Arratsaldeon,
guztioi, eta eskerrik asko, ekitaldi hontara etortzeagatik eta zuen berotasuna adierazteagatik, alde batetik Jose Antonio Zabaletaren familiari, eta baita ere, bere familia handia izan zen Eusko Alderdi Jeltzaleari ere. Nik esango nuke horrelako egunak, horrelako omenaldiak eta badaukatela bere ikutsu emotiboa eta pena ematen duela benetan ikustea, nola orain dela 75 urte, belaunaldi oso bat, belaunaldi gazte bat, joan zen frentera, gerrara, eta nola bizia eman zuen gure herriaren alde, Euskal Herriaren alde. Esan behar gaukat, Goier eta Bezdara nik bakizue behasaindarra naizela, eta lehenago aipatzen zuen Itziarrek, el hijo de la Morenita, ez duzela zuen. Morenita hori irakurri dudanez, Arriarango auzoko atzan, alegia behasaingo auzko bateko atzen, eta beraz nik behasaindar bezala, nire ikutxo bat baita ere emotiboa badaukat aglo horretan. Goier eta Bezdara arro gaude, azkenean Jose Antoniorekin ospatzen dugulako gizon handi baten bizitza. Eta nik esango luke, gerra bat beti dela txarra, beti sortzen dela sufrimentua, beti sortzen dela, azkenean, nik gogandokat gure amorazan esan ez, azkenean gerra zela azkena ez, mundu honetan egon ziketken azkeneko goza, okerrena zela gerra bat, eta beti ebitatu egin bat zela gerra bat ez. Baina baita ere, heroi handienak sortzen dira segurunek baita ere gerretan. Eta kasu honetan, Jose Antoniorekin daukagu gure Euskal Herri honen heroi ikaragarri handi bat. Esango nuke, bera zala eta belaunaldi izan zala Euskal gudaria. Eta esango nuke gudariaren definizioaren barruan, azkenean herriaren defensa eta herriaren ordezkari legitimoen eta instituzio legitimoen defensan armak hartu zirenak izan zirela gudariak. Hoiek dira eta izan dira Euskal gudariak. Herriaren babesa hartutik dutenak eta gure erakundeen eta gure herriaren ordezkaritza legitimoa dutenen defensa egiten dutenak. Gure gizon eta emakume hoberenak ziren, gerran egon zirenak. Hori izan zen gure belaunaldirik hoberenak. Eta gu gera euren seme-alabak. Bitxorrek esan zuen dutela, gu ez ginateke seguru naiz hemen egongo, baina eta garai hartan eurek beren bizia eman ezan dute. Horregatik dira guretzako guztientzako altxor bat. Eta momentu honetan bizi gara alde batetik demokrazian. Bestetik bizi gara giza eskubideen errespetuan. Momentu honetan hemen gauden guztiok eta Euskal Herriaren parte politiko eta sozial guztiak egiten du giza eskubideen defentsa. Eta hori gertatzen da bere momentuan printzipio horiek defendatzeko batzuk bere bizia eman zutelako. Beraz, askotan, eta batik bat jende gaztearentzako eta aurrentzako, oso urrutik gertatzen dira, 75 urte duela, bere bizia eman zutenak eta hil zirenak. Oso urrutik gelditzen dira. Eta askotan gainera entzun izan diogu, gure aituen amenei entzuten kontatzen nolako historiak eta guretzako ziren batagita batzuk. Ez dira batagitak. Azkenean dira gure izarearen muina. Euskal gudariez oso arro gaudela. Eta hemendik aurrera, bakoitzak hemen gauden guztiok eta garbi daukat Euskal Alderdi Jeltzaleko militante guztiok, euren printzipioekin bat eginda, pres gaudela baita ere gure bizia emateko gure herriaren alde. Seguronez ez da, seguro, eta espero dut ez da gerra baten izango. Beste zenbait arlotan izango da. Baina euren balioak, euren ejemploarekin jarraituko dugu, eta gure bizia emango dugu gure herriaren alde. Eskainiko diogu, dauzkagun guztiak, daukagun hoberena, gure Euskal Herri maitze honi. Omenaldi honekin, nik uste dut azkenean, zortzitzaien omenaldi bat eta zortzitzaien maitasun esponentzi bat edo adierazten bat, agarraldi bat eman behar zaiela. Seguronez, urte asko pasa ondoren, asko eta asko oraindik ere kunetan barruan daude, baina guztiei egin behar daukagu errebindikazio hori. Eta besterik gabe, nik uste dut azkenean hemen gauden sentuda hori dela, omenaldi hori eskaintzea, eta baita ere afirmatzea hemendik aurrera gure herriak beharko dituela pertsonak konprometituak giza eskubideen alde eta Euskal Herriaren askatasunaren alde. Eta amaitzuko dut hitza, eta nire hitzak oihukatzen, seguronez, Jose Antonio beak azkeneko hitzetan eduki zuen garrasia eta oihua. Gora Euskadi askatuta!
Gure eskerrona agertuz, oroigarri xume bat eman nahiko genieke bere senitartekoei. Eta mesedez hilo daikezela, Aldama Zabaleta, Garralda Zabaleta eta Zabaleta sendietako ordezkariak. Jose Antonio Zabaleta Peñagarikano, askatasunaren eta Euskadiren alde borrokatu eta fusilatua izan zenaren oroimenez. Dena eman behar zaio maite den askatasunari. Derion fusilatua 1927ko abenduaren 17an. Eusko Alderdi Jeltzalearen alderdikidea, Urretxu Zumarraga gaurko egunez. Jose Antonio Iobek aurrezkoa dantzatuko dute. Gora Eusko Udalostea! Gora Euskadi askatuta!